ahotsa.info. Bueno, ba, Antxoengo udala hori eskolan ez dago euskarazko eredurik. Eta seme-alabak euskaraz ezin nahi baditugu, kanpora joan behar dugu Antxoaindarrok. Orduan, bueno, ba, orain dela pare bat urte Antxoengo udalari galdetu genion, zergatik ez dagoen murgiltzeredurik, euskarazko murgiltzeredurik udala hori eskolan, eta bestetik ere galdetu genion, zergatik kanpora behar bagenuen, Iruñako udala hori eskoletara joan behar bagenuen, zergatik kuota gehigarri bat ordaindu behar genuen. Udalak esan zigun, ba, aurreskola euskaldunaren inguruan ba, lanean ari zela, zailtasunak zituela, baina lanean ari zela, eta beste gaiaren inguruan, komentatu zigun, ba, kuota gehigarriaren inguruan ba, gaia aztertuko zutela. Bueno, azkenean lortu genuen, Antxoengo udala eta Iruñeko udalaren artean hitzarmen bat, eta kuota gehigarri hori Antxoengo udalak asumitu zuen. Hori lortu genuen, baina konturatu ginen bi urte hauetan ba, udalak aurreskola euskaldunaren bidean ba, urratsik ez zuela ematen. Orain hilabete gutxi onartu dituzte udala aurrekontuak, eta aurrekontu horietan ez da kontemplatuta aurreskola euskalduna sustatzeari begirako diru partidarik. Eta bueno, gero kontutan hartu behar dugu, egun dagoen udala aurreskola erdaldun honetan, ba, 9 hezitzaileetatik 6 hezitzaile izan beharko luketela euskaldunak. Eta hori ba, ez du udalak betetzen, bere araudiak hori dio, baina ez du betetzen. Hezitzaile euskaldunak kontratatzeko lan deialdirik ez du egin udalak, Nafar gobernuak egingo balu esan zigun udalak egingo zutela, eta bueno, ba, Nafar gobernuak egin ditu lan deialdi horiek, eta udalak ez du lan deialdirik egin. Horregatik, ba, esaten dugu, azkeneko bi urte hauetan, ba, udalak norabide horretan ez duela urratsik eman. Zein da egungo egoera? Ba, momentu honetan ez daukagula aurreskola euskaldunik herrian. Eta udalak ez digu konponbiderik eskaini. Seme-alaben hizkuntza eskubideak bermatzeko ez du planik. Egia da, gutun bat bidali digula guraso guztioi gutun informatibo bat, esateko, ba, ikasturte honetan, osea, aurre matrikulazioa laizter hasiko da, urrengo ikasturtean, ba, hemen ez dugula aurreskola euskaldunik eukiko, ez dagoela euskarazko eredurik, eta Iruñako udalarekin hitzarmena sinatzen saiatuko dela. Baina ez dakigu sinatuko duen, ez duen sinatuko, eta hala ere sinatuta, badakigu Iruñako udalak ze neurri hartu dituen euskarazko edo aurreskola euskaldunetan, plazak murriztu ditu, eta orduan hori hola gertatzen bada, ba, Antxoengo familia geratuko gara kanpoan. Antxoengo udalari exigitzen diogu konponbide bat, seme-alaben hizkuntza eskubideak bermatuko dituen konponbidea. Azken finean ez dugu bigarren mailako herritar moduan jarraitu nahi. Argi eta garbi utzi nahi dugu aldarrikapen honekin bat egiten dugula, utzi nahi dugu garbi euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatu nahi ditugula eta bermatu behar ditugula. Gaur egun erdalazko lerroa dago, eskaintzen da. Egia da, badaudela gela batzuetan mistoa deitzen den eredu bat, badaude gela bakoitzean bi hezitzaile, eta hiru geletan pos, badaude bi hezitzaile, euskaldun bat eta erdaldun bat. Horrela aurkitu genuen aurreskola gobernuan udalan sartu ginenean. Orduan, bueno, pues, horri buelta bat eman nahi diogu, uste dugu eredu hori ez dela egokiena, horrela ez dugula betetzen hizkuntz baldintzak, euskaldunen hizkuntz eskubideak, teknikoki, ekonomikoki eta bai estrukturalki aztertzen ari gara nola egin dezakegun bilerrotako eskola bihurtzea, eta bueno, pues, horretan gaude, eta ez da bide erresa, oztopo asko ditugu, egun gaur egun aurreskolan dauden 8 hezitzaileetatik 3 soilik euskaldunak dira, nahiz eta plantilla organikoan 8 hezitzaile horietatik 6 perfil linguistikoa C1 duten, baino gero gaur egun ez daude beteta plaza horiek, behin-behinekoak dira. Orain arte ere izan dugun oztopo bat izan da, estatu espainiarretik bazegoela lege bat la tasa de reposición deitzen dena, eta ezin zenituen plazak atera.
Orduan gaur egun arte, pues ezin izan ditugu atera nahi izan ditugun plazak. Bide hori ja ematen du ireki dela, eta bueno, pues aztertzen ari gara, a ber, modu batean edo bestean, lortu alditugun, pues plaza horiek ateratzea. Ari gara euskarazko formazioa hezitzaileei eskaintzen, udaletik, bestaldetik badugu sinatuta Iruñeko udalarekin hitzarmen bat, non hemen euskara eskaintzen ez denez, aukera dutela Iruñeko aurreskola euskaldun batera joateko, eta hor familia horiek ordaindu bar duten tasa hori udalak bere gain hartzen du. Orduan bueno, pues bitartekoak ari gara jartzen, baina bueno, hori ez da gure helburua, gure helburua da eta garbi utzi nahi dugu hasieran esan dudan bezala, euskarazko lerro bat ireki nahi dugula Antsoainen.